Ayer beobide, egaña, esan dezagun. Egaña, bai, egaña. Atike, dantza kompainia. Bueno, 10 urte igaro dira, eta ospakizun betean zaudete, ikuskizun berriarekin. Iragana badu, oraina ere, orduan, ibilbidu bat egin da gero, etorkizuna duen kompainia bada, ala funamulistarena egiten jalaitu beharra dago ogibide honetan. Bai, ogibide honek uste, eta azkeneko bi urtetan ikasi dugun bezala, pentsa dezagun eguna, unean eta asko jota aste betera, ez? Eta datorrena joango da etortzen bere kabuz, baina bai, bada azkenean guretzako, ez? Bueno, atzera begiratu txiki bat egin da, bueno, egin ditu gozak eta, bueno, fundamentuzkoak eta jungea pixkanaka hau ikasten profesionetaz eta gustora gaude. Eta familia jarraitzen du sendo egoten, indartuta egoten eta, bueno, ba, nik uste dut etorkizuna badagoela, 10 urte horiek ematen dizutelako horrelako bultzada bat nahi gabe eta ez dakizu zergatik bat batean zertxobait erresten da lana, badakite zerta entzuten dutenean zure izena edo konpainiaren izena, badakite zer ja, identifikatzeko gai da jendea, eta horrek erraizten du asko, ez? Aurkeztu behar dezunean zure burua, ez dakitenean nor zaren, ez? Beste lan bada, eta jendeak ere, gauza berriak ere asko erakartzen diete. Baina, bueno, nolabait horrek erraizten dizu bidea, eta lagun asko egin ditugu bidean, profesioan, programatzaileak, teknikariak, beste artistak, dantzariak, musikariak, eta bueno, munduan sentitzen gara ere barruan gaudela, guztien artean. Ze ondo. Erantzunean, familia aipatu diazu, eta elkarrizketa hasi baino lehen ere aipatu diazu. Familia hitza erabili duzu, baina zu konpainiako kideak iaia familia bezala. Bai, nik familia bezala hartzen ditut, eta guk, pandemia gauza txarra asko ekarri dizkigu eta onak ez dakit baten bat. Baina bai ikasi dugu, ba, elkarrekin geundenean taldeko dantzariekin, ba, horiek ziren gure momentu benetan sentitzen ginenak beteak, ez? Dantza egiteak horrek ematen digu dantza egitea, eta askotan ba, genituen ikastaroak edo beste irakasleekin, eta esaten genuen, eskerrak hau degun, eskerrak hau degun. Honek ematen digulako bizitza gogoz egiteko arrazoia, ez? Eta agian bestela badaude beste ba, bideiatzea edo lagunekin ibiltzea edo mugimendu, baina gu konturatzen ginen dantzak ematen digula horri, ez? Eta hori ere garrantzitsua dela eta horrek egiten ditugu digula gure artean familitxo bat izatea bai. Bueno, Sarobe arte eszenikoen gunean gaude. Hemen muntaia berria hemen prestatzen ari zarete. Zenbat ikuskizun prestatu dira hemen, zenbat amets, eta eraberean zenbait burua, uste ez? Urbizitan berez, noiz hasten da muntai bat prestatzen? Lehenbizi zure buruan hasiko litzateke, ez? Zenbat denbora behar da? Orain, aurkezten, edo, bueno, ja, azken aldean aurkezten ari diren gauza gehienak bezala, berriro itzuliko naiz ditxozo asko pandemia horretara, baina hor hasi zen kontu guztia, hasi ginelako nik hor ere, ba, bueno, berriarentzat gainera egin genuen hor guk ere berriak areto horrentzat bueno, bideotxo bat, eta hor egia esan, ba, hasieran, batez ere, gauza asko egiteko gogoa genuen, eta gogo horietan, ba, ere esan astea pentsatzen, zer egin genezaken, nun gauden, nik uste horretarako balio izan zigula den hori, nun gauden, eta zer nahi dugun pentsatzeko. Eta pentsatze horretan, ba, ja, pentsa duela bi urte geunden pentsatzen, nun dijo zer egingo genuen urrengo proiektu bezala, eta ba, uste denei bezala, ez? Gure arteko erlazio falta horrek, azal ikutze falta horrek, ba, hortik hasi ginen tiraka, eta ez, ikutze horrek gero hartu ginen, eta jota natura ere ikutu, ez? Eta gero nola natura berpizten zen pandemia garaian gizakiak ez genuelako hainbeste kontaminatzen, ez? Ba, guzti horretatik, bolaka, iritsi ginen Txurriategi baserrira. Jarraitu dezagun Txurriategi baserria. Ba, eske Txurriategi baserria azkenean da gai honen abia puntua. Gure senide batzuk, Martuteneko Txurriategi, gaina eske da leku zoragarri bat da, ozen. Da, baserria, ba, Donostiko amaieran jaztigarra iristen, Martutenen daude landa edo horre eremu horretan, errekaren ondoan, baserri erraldoi bat, ederra, lekua izugarria da.
esan, duela gutxi egin dut kanoaz, Urumea, eta uste dut edonori gomendatzen diodan plana dela, ezagutzen dugu Donostiaren beste puntu bat ez hain turistifikatua, baino ederra benetan, egon zaitezke pentsatzen beste edonoren zaudela. Eta leku horretatik abiatu zen, ze orain pasatzen era aldiro, ez? Urumeako autobide horretatik, eta ikusten dugu errepide, mila errepide, nasketa, eskalestri horrien artean hor behan, baudera baratza batzuk. Ba, baratza horietan bizitzen jendea, baserriak zeuden, zegoen sekulako bizitza, eta ba, gure senide hauek, nire anaiaren emaztea, jaio zen hor Txurriategi baserri horretan, uholdeak gora, uholdeak, gara, hor, esaten zuten beraiek erabiltzen dugu, ze gero ginen beraiek inizketan, inaxita joan irekin, dira bere gurasoak, hor, erreka dana zen, eraten zuten animalia, garbitzen genuen baratzean ateratako dena, hasta erateko erabiltzen genuen, baina, iritsi zen arteia, Bernani aldean ja mendi paper fabrika, industrializazio guztia, baina, erreka guztiz kaltetua zen, aparrarekin etortzen zen, eta orduan ja hasi ziren ba, hor ja komplikatzen, eta baita ere hirigintza guztiak eta errekaren kanalizazioak ba, zer egiten zuen, ba, bain, ba, ez dakit, 15. mendekoa den baserri bat, ba, ja, kasi, mantenimendua ez izatea, ezin jarraitu alizatea egiten, eta aldatu behar izan ziren baserriz, sartu ziren errekatik barrurago, Antxume baserrira, han pasa zituzten beste 6-7 bat urte eta ba bueno, ofizinako batek bere marra egin zuenean bere baserri horren gainetik egin zuen marra eta ez jabetu zieten baserri hori eta ordun ba bueno ba berriro ba oraingo aldean baia ba bueno ba astigarra jomora eta pixu batean hartuko gara. Eta azten, eta horrek eraman zigun. Ez Txurriategi eta ez Antxume, ez? Ez Txurriategi eta ez Antxume, ez dakizte kalea, 22A, ez? Eta esaten, no? Beraiek bai, bai, heldua dira, eta zarra dira, eta bueno, ondo gaude hemen, baina eski ez duzu zuek erabaki. Ez? Zergatik, hau dago, bueno, eski baki zuen lur saiak nola merkeagoak diren, etxe bizitzak edo fabrikak botatzea baino, ba, hor nondik egingo dute errepidea, ez? Eta horre ere bago martuten nadean plataforma, errekari begira zergatik ez dire egiten garraio bideak. Eta ez, mapa batei begira. Bueno, guzti horrek eraman gintuen... Nolabait, ausnarketa bat da gizakiaren eta naturaren arteko oreka zintzuari buruzko ausnarketa bat. Bai, hori da guk esaten duguna, ez? Horain asko hitz egiten da, ez, plastikoa ondartzan, eta gizakiaren, ez, baina asko zere potoloagoa da, asuntoa. Asunto guzti asko zere potoloagoa da. Eta sorkuntza guzti honek eraman digu pentsatzera, eta gero aipatuko dugun bezala jaso dugun informazio guzti horrek egin dugu pentsarazi garapen ekonomikoaren gurpil hau mantentzeko naturaren suntxipena da beharrezkoa. Galdetu diogu gure burua da aurkitu gera errealitate horrekin, ez? Eta uste hori dela errealitatea deguna momentu horretan gizakiek. Eta usteet badela gai bat hartu eta esateko, ai ama, orain, nola egingo dugu estenara ezakigu, baina dakagu gai bat hemen, bihotzetik, gertutik eta garrantzi handikoa. Eta hori nolabait gidoi bilakatzeko bidelagun aparta izan duzu, Donostiko Koldo Izagirre atzatarra esan beharko dugu. Eta nolabait beak ere hiriaz, ausnarketa, hiriari buruzko ausnarketa handiak egin dituna, Parisen bizi naiz poesia liburuan argitaratu zituenak, besteak beste, baina ez da edozein bidelagun, ez da? Ez, guretzat izan da beste, bueno, sorpresaz beteriko bidaia izan da, hor bizitan hau. Guk genuen testigantza, erlatu historiko edo bizipen guzti horiek hain emozionalak ziren eta forma emateko, esan, jo ezagun norbaiten gana idazle edo lagundu gaitzala nolabait honi forma ematen, ze bueno, zaila irutzen zitzegun, nola baita uniforma ematea. Ja, lekukotza jasotzea gauza da, baina bero hori ikuskizun baterako. Gainera joan ginen artean, eta ez, grabatzen genien elkarrizketa beraiek, grabatzen genuen baserria, joate ginen taldearekin nahan, eta bale, baina guztia nola kontatzen, nondik hasten gara, ez? Hori zen gure galdera, gure buruari bertan, eta, bueno, horra ziren. Eta ez zagun lagun batzuen bidez, iritsi ginen, Koldo Izagirreren garaino, gure asmoa zen, galdetzera Koldo hori, nork onori bideratu genizu. Aholku eske juntzien. Bai, aholku eske. Norke lagundu gaitzake honetan, ez? Alakago,
zoromen badakagu buruan, eta akagu hau ez dakigu nondik eraman, eta behar dugu norbaitek jo, ba, idatzi bat egin, eta gu gero ja erresiago, ba, bueno, jarraitu alizateko nolabait estenaratzea. Baina bilaketa hor bukatu zen. Bai, ez da. Etorri zen gugana, ja, aurretik bidali genion gure lehen txostena, eta lehen bideotxo bat genuna, eta behar ikustetzen zertazan. Eta esan zen, bai, eske, claro, denak gabiltza lepo lanez, baina hau nik egingo dizuet. Eta horrela joan zen. Eta guretzat, hor gelditu zen, egun horretako elkarrizketa. Eta gau begiratu ginen, eta uste, ora gainera oraindik ez ginela oso kontziente, benetan suposatzen zuena horrek, ez? Jasoko genuena bueltan, Koldoren eskutik idatzita, ze Koldok badu Donostiako hirigintzarekin zeresan handia, edo bentzat sentitu handia duka, eta bestalde, erronka bat jarri genion guk aurrean guk jakin gabe, zala ba, inoiz ez zuela idatzi dantza ikuskizun batentzat. Egin ditu gidoiak, animazioa, umeentzako, fikzioa, bai, saiakera, geleberriak. Bai, azkenean landu ditu bide guztiak, baina arkitu zen hor batean ere erronka bat, eta uste dut bi gauza horien konexioak egin ziola erantzunarazi baiezko hori bere aldetik. Eta egia esan, kriston gogoa genuen irakurtzeko, eta bera, ez gaino esatzen, bueno, lasai, aldatzeko esan, zua jakingo ez zuen ni baino gehiago humiltasun batetik, eta pertsona ikaragarria. Koldo Izagirrekin lan egin deun askoren sensazio beretsua jasoko zen duten behar bada, ez, irakurritakoan bere lana alde batetik, asmatu izanaren poza, ez, kontaktore egin izanaren poza, euforia moduko bat, baina era berean, beste aldetik halako ardura eta erantzunkizun bat, zen maila gorago igotzen da, edo zuek hori sentitu zen duten ere. Bai, maila da testuaren kalitatea eta narratzeko modua, poesia hori, eta gero, claro, guretzako gu jarraitzen dugu mugimenduen bitartez egiteko proiektu batean, eta guzti hori mugimenduetara eraman behar genuen, eta erronka bat suposatzen zuen, ze irakurketa bakoitzean, kapa bat edo azal bat barrurago gindua zen testuan. Ez zen bakarregia kontakizun bat, testu hitz jokoen bidez, metaforekin, baizik eta hor atzean asko zegoen. Eta hor gindua zen aurkitzen, ez? Guk esandako gauzak aurkitzen genitun, berak gehitutakoak, eta guretzako zen lan bat oso polita izan da, eh? Ez dakit zenbat aldiz irakurri dudan gidoi hori. Eta espero dut uneren batean, liburuxka batean, konpartitzeko aukera izatea ere edonorekin, identifikatzen gauza bakoitza, ez? Gauza bakoitza, eta izugarria da. Dagoen lan. Gidoi hori gero oso galdera zaila da esplikatzen, baina gidoi hori gero dantzara nola eramaten da? Bilaketa prozesu hori oso zaila izango da era berean zuentzako, ez? Bai, baina, bueno, nik uste hor, ja, nolabait, bidea edo erramintak edo moduak aurkitzen joan gairela, zurte-zurte. Eta hitzarekin lan egitea ohituta gaude azken aldean, joan garaelako lan egiten hitzarekin. Eta identifikatzen, baina azkenean konturatu ginen gu ere bertsolari hitzarekin lan egitean, eta beste ez dugula hitz ez hitz adierazi behar gauza, baina igual irakurtzen dugun pasarte horrek sintetizatzea lortzen dugu hitz batean, hitz horrek zer esaten digun, hasten gara hortik. Eta gero behar ditugunez rekurso gehiago, hasten gara, oh, jotzen dugu ona, hartzen dugu hemen aipatu duena. Ez? Eta, bueno, azkenean bera errelato hori, goaz nolabait pasarte ezberdinen bide sortzen, oso errex utzi digu lana. Egenetan esaten dut. Berak hiru ekitalditan banatu du lana, eta hirugarren joan da, izakera, eszenikora eramaten pixkanaka. Lehenengo aktoan, errelatoa kokatzen duelako, nik bizualki badakiet nun kokatzen den, txurriategi baserri horretan. Bigarrenean, jazten da gizakiaren mendiak zulatzeko, tunelak egiteko eta errepideak egiteko hori, nolabait ez da hain zehatza ez gabeitz egiten errepide bat eta zegeitz egiten milioika errepide eta zegeitz egiten milioika fabrika kutsatze eta baina irugarrengoan
ja dihoa oso barrura. Dihoa barrura eta kontatzen digu oso barrutik ondorio hori. Eta kontatzen digu oso modu eszenikoan. Aipatzen du argia pizten da hemen edo itzaltzen da. Osea ja, ja oso oso identifikagarriak diren gauzekin. Horera bat oso lagungarria dana zuentzako ere lan egiteko. Eta hau, nolabait, muntaiera joanez, olatze bebide, arreba, narratzailearen paperan edo ahotsa berea da, narratzailea baino ahotsaren... Olatzek egin diguna da beste magia bat, ez zertu gara hemen ezak izan meterronkatan. Koldo, berari esker, berak botat zegoen erronka. Zerbaitik ez duzue errezitatzen emanaldian bertan, zuzenean. Baina dantzariek, ez jarri figura bat. Ez dantzariek beraiek, errezitatu, kantatu, bueno, nik horruzten dizuet, gidoian sartuko dut. Eta prestatu zituen zenbait koplatxo bezala direna, ez met poesia modukoak bere ustez, ba, nolabait, estenan bertan posibili izango zirenak zuzenean. Eta Olatzek darama urtebete lanean dantzariekin, ba, pentsa, bueno, pixkat, antzerkia, lotxa galduarazten, ahotxa erabiltzen, ahotxe edo irakurketa edo horri kolore ezberdinak aurkitzen. Gara, ez gaude hitz egiten edo zein testutaz, ez gaude hitz egiten, bueno, narrazio simple bat entatik hitz egiten, Koldo Izagirren testuetaz, ezagutzen dituenak, ba, akila badu dituela, karo, bere formak eta estruktura horietatik, esatea pozik edo aserrez zaila da, ja, badu bere modua, ez? Orduan hori egon da Olatze lantzen dantzariekin, eta dantzariak zuzenean dira, pasartez pasarte, arnaz hartzen dutenean, dantza eta arnaza elkarren artean balantzan jartzen, egiten dizkigute testu hauek, uste dugulako da asko hor izan da, etzala ezin genituela gorde, ez? Eta erronka hori botata, orduan gehitu dugu dantzara, gehitu diogu hitza, ahotsa. Beste kanal bat, informazio guzti hau eramateko ikusleetan. Nun sartu zarete eta noraino sartu zarete, ze musika ere zuzenean, benplanoan ikuste dakegu, akordeoia falta da hemen, baina ez dela perkusioa, pianoa, orduan zenbat lagun egongo zate taula gainean, 10 bat edo? Ez, holtzan daude 5 dantzari eta 3 musikari egongo dira, hemen aldiro. Eta baino bai, baino musika zuzenean, jo, beti da dantzari ontzat, beti dantzariak, bueno, dantzataleetan azten geranean beti dago txistua eta tamboria hor, edo oso eskuzoinua, edo ez? Baina gira esan ja sartzen geranean estena formatu hauetan, eta begia da formatu txikiko ikuskizunak sortzea errazagoa izaten dela, beti, jo, falta motatzen dago, ez, zuzeneko musika hau. Pascalekin egin genuen lan 2016an beste lan batentzako, baina orduan dena... Pascal Gaine, esan behar gaude, no? Pascal Gaine, ez erozen Pascal nire, nire txekoa denez hau ere, ba hori. Ba, nolabait, egon ginen berarekin lanean, ja, ba, guretzako ere goza, da, hartu beharrean egindako abesti bat, eta bai, moztu liteke mendiken di mendik jarri, baina ja du, nik entzute duanean musika bat ja leku bat eramaten hau. Eta gune genuna zen lekuak guk esan eta gero musika edortzea, ez? Eta hor duen, jo, lakia izan genuen, bueno, 10 urte, guazen, aitzakia honekin, ba, saiatzea egiten, benetan, musika zuzenean, eta Pascalekin hitz egin genuen, eta esan zigun, ados, 3 musikari behar ditugu. Eta, bueno, horri bilizten tantea atzen gotza ezberdinak, eta bere konfiantzazko 3 musikari ekarri ditu, Iñaki Diegez, akordeoilari, oso ezagun jator eta izugarria, ezagutzen ez duenaren zat, eta horrela, bueno, aipamen bezala esaten da, baina asko zobea bera ezagutzea, Zirko El Solekin biran ibilitako musikaria da, Iñaki Diegez. Javier Pérez, beste pianista, azkenean, Pascalekin ohituta daude lan egitea, soinu banden zat, eta gara, dira musikari oso teknikoak, oso akademikoak, oso artistak dira, bai? Eta gero dugu beste opari bat, niretzako ere emanaldi honetan, erdian dugun perkusio jole hau, Manu Gein dela, Pascale eta Olatzen semea, nago da nire ioba. Familia zentzu zabalenean, ez bakarri dantzaria, eta familiak ira benetakoak ere dituzula. Bai, ditut familia, bueno, lantaldeko familia eta familia zuzena, bera, pandemiatik egin izan ez ditugun bazkari guzti direk, ez eta emanaldien ondoren egin dezakegun zerbait afaltzeko aukera izan beraiekin. Oso ondo eta aier begira,
konpainia batean normalean protagonismo guztia eta hotsa hartzen du ba zuzendaria edo ez irudi bat pertsona batengan ta gehien hitz egiten duna ta askotan behar bada gutxiago hitz egiten duen jende interesgarria dago ere. Ni behintzat musikan hori nire esperientzian oso gutxi hitz egiten musikariak hitz egiten zuenen oso ondo hitz egiten zuen gu baino beto, ez? Eta bada nabarmendu beharreko beste elementua ta azkenen ikuskizunetan nolabait gorpuztu zentzurizablenean ere dantzariek egiten dute, ez? Eta nik aipatuko ditut batzuk, segurazki batuma faltako da, baina Amaiur Luluaga, Inigo Etxeberria, Irati Sorondo, Jon Arzuaga, Nagore Zabala, zakit, luxu bat da, ez, leialtasun hori zurekiko, ez, izatea, montaia guzti hauetan eta denbora honetan guztian, ba, zurekin, ez, eta zure alboan egon dialarako, ez da. Bai, bai, hortik asko nire ikasleak izan dira, dantza ikasleak, eta orain nire ondoan daude, eta benetan urte guzti hauetan baldin ba iran badugu eta horrelako saltxa batean sartzeko ausardia izan badut edo dugu, ahi esker da, ahi ekor daudelako eta ahi ekor badakidalako, nahiz eta badamatzagu hemen bi egun zulo beltz batean sartutak azkeneko ba, zailtasunekin eta aurkitzen, ja, karo, dena zuzenean jartzen asko sufritzen dute beraiek, ez, zeharkitzen diren problema guztiak eta aldaketak eta berriro, baina eske hiru egunetan dago horretzen, baina eske aldatu egin behar da, eta beraiek ansiade handirekin hor sufritzen, ba, eskerrak hor daudela, eta eskerrak bat dugula konfiantza beraiekin, dantzari izugarriak dira, konpainian sartu zirenetik kriston eraldaketa. Garapena ondia izan. Garapena izugarria, eta konpainian ere lan asko egin dugu formazioan, bara matzagu lau bost urte, antolatzen gu ikastaroak, dantzagarekideko masterklasak edo ikastarak, bost ikastaro urtean, eta lortzen dugu irikitzea, baina baita ere konpainiako dantzariak hor lan egitea, eta garapena izugarria da. Bai niretzat, sorkuntza aldetik, baina beraientzat interprete, eta baita sortzai ere, esango dugu, ze horrelako familia txiki batean, esango dugu, askotan paperak ez dira hain zehatzak, nazten doaz, ez? Emozioak bezala, nazten doaz laguntzak eta badirazatiak beraiek proposatzen dituzten gauzekin egiten direla, eta beste batzuk, egual nizu zenago esaten dizkidanak, baina denok goaz ikasten, eta beraiekin, beraiek gabe, hau etzan posible izango eta gutxiago horrela. Eta beste alde, beti izan dezu alboan, nola betezuk elkarlanaren aldeko apustu hori egin dezu, ez bertxolaria diala, Koldo Almandozekin ere lan egin dezu, Koldo Izagirrekin. Baina beste galdera bat ere egin egin izu, nola bait arteak beti zerbait iradoki behar du edo aldarrikatu behar du, ez? Ez arteagatik baizik eta mezu bat egon behar du batzean. Bai, hori da galdera. Eta kolaboratzearena, bai, baina nik uste dela dena bezala, eh? Bizitzak eramaten zaitu, nik ez dakit, nik duela hiru urte galdetuko bat zenit, Koldo Izagirrerekin egingo duzula bat, ez nuke sinistuko, baina bizitza horrela doa eta eramaten zaitu, bertxolaritzarekin Unai Lizasu izan zen ere elkarre ezagutzen genuen, eta zergatik ez goaz horrelako goza bat egitea. 2019an aurkeztu genuen bigarren emanaldia proiektu horren eta 50 emanaldi daude. Osea, nabaritzen da, gustora gaudela, nabaritzen da, proiektuak pena merezi dutela, eta nik uste dut asko ikasten dela. Bai emanaldiak egiten, ikasten da asko aurre lanketa horretan, historiari buruz, gizarteari buruz, eta jendearekin konpartitzen zuena, ikasten da asko, ja, personalki, baina ere mundu honi buruz, eta nola bideratu gauzak eta zer egin. Eta hor dago, azkenean, ez dut uste agian sortzai guztiek gizartearen edo hausnarketa bat egin behar dutenik, baina bai uste dut lan guztiek datozela zerbait batek. Eta zerbait hori, ba bueno, pertsonala izango da, bakoitza den bezalakoa, baina eramaten zaitu, ba orain eramango gaituen bezala honek horrea eta esatea goazen honetaz hitz egitea, hitz egin dezakegu ere emakumeetaz, hitz egin izan degula, hitz egin dugu gure historiataz. Leku ezberdinetatik, baina bain, guztet, lan egiten dugu nontzat, sortea dugula aukeratzeko guk zer lan egin nahi dugun. Zer sortu nahi dugun, importantea da, zer mugitzen gaituen. Eta mugitzen gaituen horri indar gehiago eskainiko diogu. Eta askotan,
ba, mugitzen gaitu, ba, beste edonori bezala. Mugitzen gaituzte, ba, ba, gure gizartean gertatzen diren gauzak, ikusten ditugun problemak, eta uste dut horretaz hitz egitea, dantzaren bidez oso kanal interesgarria dela. Zoituta gaude hitzez, eta pelmadak, eta egunkariak, eta albisteak, eta bueno, uste dut sentitzeko beste modu bat dela. Mm-hmm. Bueno, ba, urrut bizitan Euskal Herrian barrena ibiliko da. Zorionak, ahatik konpainiak 10 urte bete ditulako, ibilbide oparoa egin dezulako eta emanaldi asko dituzuelako aurretik. Bai, bai. Zorionak eta segi ondo. Bale, ba, ba, mi esker, zori, gombiatzeatik. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin, txap!